Gaur, Gipuzkoako hondakinen kudeaketak eta kutsako guneak sinatzen dugun hitzarmen honi esker, Gipuzkoarrok gaika bildutako hondakin organikoa, hori birziklatuz, konposta bihurtuz, baratza parke sareko baratzetara konposta moduan bueltatuko da. Guztira 75 tona konpost bideratuko dira honetarako, eta baratze parke sarean dauden 8 herriek jasoko dute konposta hau, bertako lurrak ongarriztatzeko. Orduan, akordio honi esker, balioan jartzen da konpost horren kalidadea, gero Ainoak azalduko digu hobeto bere kualitateak, eta lortzen dugu ere bai, baratza parke hauetan dauden baratza guzti horiek, lurren emankortasuna bermatzea, urtero guk analisiak egiten ditugu, eta lurretik fruitu hartzen den moduan, beharrezkoa da ere, lurrari ematia, eta konpost honi esker, lortuko dugu lurren emankortasun hori jasangarria izatea, eta datozen urteetan ere baratza hauek emankorrak izan daitezen. Hitzarmen honetan ere bai jasotzen dugu GHKak hainbat ikastaro babestuko dituela baratza parke sarean. 3 ikastaro mota ezberdin dira, auzo konposta eta lurzouruaren ongarritzea nekazaritza ekologikoan, hori izango da ikastaretako bat, baratza zain hasi berriak beste bat, eta baratzea ongarriztatuz 3. ikastaroa. Eta 3 ikastaro hauetaz gain, tailer labur batzuk ere egingo dira, baratza parke bakoitzean, 8 tailer labur izango dira guztira, eta hauei esker nolabait transmitituko zaie baratza zain guztiei, 800 eta piko familia dira Gipuzkoan, baratza ekologikoa lantzen dutenak, eta familia guzti hauei transmitituko zaie autokonposta nola kudeatu baratzan, eta kalitatezko konpost bat nola egin baratzak ongarriztatzeko. Eta eskerrak eman GHKari, proiektu honetan eta bideo honetan sinisteagatik, eta espero dugu emaitzak mendikan gutxira ikusten hastea. Nik hasi nahi dut pixka bat eskerrak ematen ere ekoguneari. Iruditzen zaidalako azkenean instituzio guztiak eta hemen gauden agente guztiek norabide berdinean egin behar dugula, eta hau pausu bat da norabide horretan, eta nik uste dut beharrezkoa dela. Azkenean, soberakin organiko hori konpostatzea, birziklatzeko hierarkia horretan edo bete behar horretan sartzen dugu, zabortegietara bidaltzen dugun organiko hori oso kutsakorra da, orduan tratamendu egokia ematea konpostatzea da, eta 130 murriztu dugu zabortegietara botatzen dugun organiko hori. 2013an 140ko birziklatze tasa lortu genuen, eta hor badaukagu erronka bat 2016an 160 lortzea dela, eta horrelako hitzarmenekin eta horrelako pausuekin gertuago jartzen gera, erronka horretara iristekotan. Gipuzkoan gaur egun sortzen dugun konposta, kalidade oneneko konposta da, A+ kalidadeko konposta da. Horrek esan nahi du gure etxetako sukaldeetan oso ondo bereizten ditugula hondakinak, eta oso ondo entregatzen ditugula hondakin organikoak tratatu ahal izateko, eta tratamendua ere egokia ematen zaiola. Eta kalidade oneneko konpost honek ahalbidetzen du hemen ditugun baratza ekologikoetan ere ongarri moduan erabiltzea. Azkenean lurretik sortu den organiko hori lurrera berriro bueltatzea hau ongarrituz. Asko aberazten da lurra, lur horrei ematen zaio egitura bat, egituratzaile moduan erabiltzen da ere konposta, eta aireztatzen du eta ematen dio esponjosidade bat lurrak behar duen, eta gainera nutrienteak eta horrelakoak lurra erabat aberasteko. Gaur egun Gipuzkoan konposta kanpotik ekartzen dugu, konpost inportatzaileak era. Beraz, badakigur merkatu bat badagola, eta merkatu horretara zuzentzen gera orain. Gipuzkoako konposta Gipuzkoako lurretan erabiltzea. Ongarri mineral asko erabiltzen da, geroz eta gehiago gainera, eta honek lurra erre edo pobretu egiten duen moduan, konpostak guztiz kontrako egiten du, aberastu egiten du, eta beste kalidade bateko lurra
ematen digu. Orduan, bi zera egiten dugu, ez? Tratamendu egoki ematen diogu hondakin mota bati, eta gainera lurrak aberastu egiten ditugu. Sukaldetik sukaldera, aipatzen dute, sukaldetik soberakin organikoak gero barazkietan bueltatzen da berriro sukaldera, eta nik aipatuko nuke ere lurretik lurrera. Lurrak sortzen duen hondakin organiko hori, lurrera bueltatzen da berriro konpost moduan hau aberastuz. Orduan, nire iruditzen zait dela zirkuitoa edo zirkuloa ixtea modu egokienean. Eta berriro ere, mila esker, eta hau izango da lehenengo pausua, baino horrelako pausu ugari emango ditugu, norabide bat markatzen ari gera, eta norabide honetan ikuste dut denak bat egiten dugunean, erronkak eta ditugun helburu horiek lortuko ditugula denon artean. Mila esker. Bitegitik ekarri hauek, eta huts, posita. Cada día te parece más a Fraile, Meme. Buena hora esa, para que tú llegues a las 6:25. Soy marcha, como la tuya. Hori zailagoa da. 1, 2, 3. Eta bat mai gainean? Hola, jarri horrela. Hori da. Bai, ez? Bai, bai, bai. Vale, perfecto.